Gero enseguida ziren, refugiatara joatea, osea, que septiembrean, entortizin urtea amenazak que Pollenoko egiteuen, erreko deuela Euskadi guztie, eta ezer, eta honen ameka baten, niki hori txomin garai nire lagun itzela, eta nola egon arrastien da, bazen peskan agusure. Eta gaitik eta esaskun, kontuz, igual etorko dizabiak eta tunela deko zue kantaretakoa, leku hona sartzeako ez. Da entxe gauzela, bota egizuen goxean kordelo batzuk, eta jo gintezan arrastien, zerko ibadu, danan amaten horien sirenea, eta jo gintezan biok, tunelera, galapaka, eta, tramibit ditu zen handatxuet, tuneleran txagoa zela, umetxuet lepan dagoela, eta jau justuan guitia tunelen barrunean gintezan, eta handi hondi sartu barik, juri ziren bomba bi, berrotan metro edo fabrien osteko arboratean juri ziren bombak, eta arekiaren asiak, botaren handi hori oso eurrez, Lupetzea, gero refugioak izitu zonan, da gero emilioen egolak eta ondo zan, gero aten Lupetzea zon zan, arribetzu gana tibiteko eta garrian, eta andratxu hori Lupetzartera, gumi horregaz. Juri ziren, hasi ziren, galdako juri ziren, lehenengo bomba biek. Egitu zen dozena bat edo, hori bete arbola, erpatik, ebei, horri bonbon. Gentea, domek egizan nuen garraztien, kortan da galdako gente honik Alfredo Donik, zelan zinen hon zizan eurek, gero bostak edo zei gure izizen, eta zinen dauzela, atara dituzen zineti, egon dala bombardea bat dut. Eta gero, negue, horti hasizian refugiatara joatera, osea, guri zuen segida, hori niki mal refugio esanikoa, osea, hori izizen ratonera bat. Osea, sartu nan da, kasualidade bombeak berrota mar metrora izan, Josibia esan ganean, guk ezikoen salvaziorik. Eta hor barria dan, orduen unmeta, amatan diotimeti, berro egin guru egin barruen. Eta barruen eutxe eta sartu eskun, presioan, barruen. Naiz izenen agarra, eta sokorro eta kristo, eta babiak ganean da bizela, urtekin gozen agusture, refugionik hilbosku eta hilbizku eta baina egiten galapaka usurik da izizen dramatiko ez izen ikustea handi hortu zantu inguruti galdako zelan egon zan zuten bastarrak guztiek, osak etxeak 6 edo 7 edo arraien zeizan, bai horro kurtzen hasi eta plazako txera gino, bai igual egon zizan 1000 bomba izendiaria. 1000 bomba, kandela moduen, solo dana izan, solo hor. Dozena bat etxe inguru, bai hori eskualdiko alderdie, hori dana izan, soloa. Eta, kandelak egin izan moduen, dana zu eta kea eta balantxe izan, refugioa da, gero refugioa, inuna barrea errotu zanean, Jan entzun ginen zelan hilik egon izan plazakotxe. Eta ni hortu zantuen ibiten, azute guztetu egon izan, eta kadalarrak ikusten bai, eta nire no, etxera amata, arrabeatan joaz izan etxera bai, ni ikusten da berrez, eta antxia zetu nuen, norma kontran, egon izan, 15 edo 16 kadaberrak, da nik ezetu nuen neure eskolan, neure maien egon zan Moises Hugo, 11 Ortega zorduen ja, eta ezetu nuen eutxegaz da, ezetu ziteko moduen, bai nik, eramatetik ez da, erropea egiteko zio zageti Moises da, izi zen egi da,